Azkena, gauean eta ostegunean hilaren 19an, iparraldeko tunela moztuko da Zirbenarako noranzkoan. Bi mosketa horiek gaueko 10:00 goizeko 6 arte izango dira. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Gabon, 22 egun greban egon ondoren, Irizar E-Mobilitiko enpresa batzordeak enpresa ituna sinatu du zuzendaritzarekin. Hau horrela, greba mugagabea bertan bera utzi eta bihar lanera itzuliko dira grebalariak. Kastaritza modernoaren antzinaietako bat joan da. Miren Jone Azurza zendu da. Kazetari gisa eginiko ibilbide profesionalagatik eta jardunagatik ezaguna. Gaur hilda 92 urtekin. Asteazken honetan 93 urte bete behar zituen. Ze beste emakume ezagutu dituzu euskal kazetaritzan? Ez dakit nola izan zen. Nik uste jai egin itzala kazetari. Ezagutu ditut gehiago guriak etxianak, kanpoan diario asko nidatzen zutenak edo. Oiek lehen nozian, lehenare bazian. Baina guk ez gendun, emakumeik. Ez dakit nola izan zen. Nik uste jai egin itzala kazetari. Bizkaiko metalgintzako hitzarmena berritzeko negoziazio mailaren blokeoa salatu dute sindikatuek. Gaur 7. bilera izan dute eta Komisiones Obrerazko Marta Ayalak plataforma bat eratu dutela jakitera eman du. Gaur Bizkaiko metalaren 7. bilera, negoziazio bilera izan dugu. Komisiones Obreras beste sindikatuekin batera, plataforma bateratua aurkeztu dugu. Beharrezkoa da soldatak eta eskubideak eguneratzea. Horregatik patronalari erantzun azkarra exigitzen diogu. Aurrera! Maiatzaren 17an bihar bilera dute Alkontzako langile batzordeak eta enpresako ordezkariek. Hala ere, labeko kide Urko Herrerak uste du Irizar taldeko zuzendaritza ez dela joango eta bere ordez norgestionekoak izango direla. Maiatzan 24an, dekogu momentuz dekogu epaiketa. Bai, beste egunean deitu genion inspekzion de trabajo hori, esan ziguten batzeko enpresarekin maiatzak 17an. Batuko gara enpresarekin eta eurek erdian sartuko dira. Ia zerbait konpontzen dugun. Bueno, printzipioz ez dakigu etorriko den Irizar, ala norgestion etorriko diren. Gu uste dugu etorriko dira norgestion, Irizar momentuz ez da agertzen.
ez da gertu inoiz, eta orain uste dugu ez dela gertuko. Nor gestio etorriko dela uste dugu. Agertzen bada hiritar eta zerbait konpontze badugu. Gu saiatuko gara ez jagatzea epaiketara, gu lehen presentatu genion erte bat eta gauza asko, eta orain presentatuko diogu gauza bera eta zer esaten duten eurek. Gauza ez da orain bota duten 25, gauza da ez dekogula futuroa, enpresan orduan hori saiatu behar gara. Politikan berriz, inkomunikazioan oinarritutako zigor guztiak baliogabetzeko eskatu du Sarek. Gainontzeko presoei ere atristain doktrina aplikatzea eskatu du euskal presoen eskubideen aldeko mugimenduak. Pasaren astean, Estrasburgotik jasotako epaiaren berrezpenak horri erantzuten dio hain zuzen ere. Hau da, atxilotuak diren pertsonek abokatuen asistentzia jasotzeko eskubidea dute. Eskubide hau atxilotze une beretik eta epai aurrera joan artean errespetatua izan behar delarik. Eta hain zuzen ere, eskubide hau da kasu honetan eta baita beste hainbestetan ere errespetatua izaten ari ez dena. Egiaztatu behar dugu dagoeneko entzutegi nazionala bera ari dela ezohiko egoera horiek zuzentzen. Izan ere, epai honek ondorio bat eta bakarra behar dute. Justizia demokratikoak onar dezaken ondorio bakarra. Defentsarako eskubiderik gabe ezin da inolako zigorrik ezarri. Logika honen baitan inkomunikazioaldian defentsarik gabe eskuratutako frogetan oinarritutako zigor guztiak baliogabetzat jo beharko lirateke. Bihar onartuko du Espainiako gobernuaren ministroen kontseiluak osasun sexuaren legea, abortuaren lege bezala ezagutzen dena, erreformatzeko aurre proiektua. Gauzak horrela, legea aurrera ateratzeko aukere saritu da Hamaika Telebistan Inigo Aduriz, eldiario.es-eko kazetaria. Montero ministrak adierazi duenez, azkenean itxita dute akordioa PSOEren alde horrekin, gogoratu beharra dago, ikamika batzuk egon zirela gobernuaren barruan, batez ere hori periodoaren inguruko bajen inguruan eta bar, eta azkenean badirudi hori arazo horiek gainditu dituztela. Egia da, gaur Montero ministrak lege horrek barne zeukan neurrietako bat, azkenean kanpoan geldituko dela esan du hain zuzen ere, higiene edo emakumeen higienearen inguruko produktuen bezaren desagerpen hori azkenean ez du lortu. Berdintasun ministroak, berak esan duenez, ogasun ministrak, hain zuzen ere Maria Jesus Montero ez duelako onartu neurri hau ez. Nik uste egia dela neurri hau oso garrantzitsua zela eta feminismoaren mugimendutik, eta ez bakarrik feminismoaren mugimendutik, baizik eta beste mugimenduetatik bezau kentzeko eskaerak behin eta berriro egin dira, eta azkenean hau ez da lortu, baina bai bajen inguruko akordio hori eta baita ere abortuaren inguruko neurriak. Nazioartean berriz atzidutu dute Amerikako Estatu Batuetako supermerkatu batean 10 pertsona erail dituen supermazista Zuria. Tiroketaren egileak 18 urteko gazte supermazista batek zuzenean eman zuen interneten bere ekimena.
Putinek dio Finlandia eta Suedia NATOn sartzea ez dela berehalako mehatxua Errusiarentzat. Errusiako presidenteak ohartarazi du hala ere, herrialde eskandinaviarretan hedapen militarra handitzeari erantzungo liokela. Kultura alorrean berriz, Galdakoko sormene jaialdia ospatu da maiatzaren 12-tik 15 bitartean, hau da asteburu honetan. Sormenek euskal kultura jarri du lehen lerroan. Hasieratik gure sormeneren ezaugarrietako bat da emakume sortzaileen lana ezagutarazi, nabarmendu, zabaldu, prestigiatzea, emakume sortzailei dagokien berezkoa duten plaza hori bermatzea, eta gure eduki eta egitarauetan hori oso presente dago beti, eta aurten ere oso presente dago, ezta? Kiroletan berriz, Demi Boyerin Herberatarrak irabazi du emakumezkoen itzuliaren lehen edizioa. 3 etapetan garaipena lortu du eta sailkapen nagusian nagusitasunez gailendu da gainera. Besterik ez gure aldetik guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte. Gaur goiz irtengo dira alabak ingelesetik. Ordu bete lehenago iritsi beharko dut ahi jasotzera. Tartetxo lasaia